emakumezko etorkizunezkoak, txapelketa, Ibaika lehenengo kalea, Hernani bigarren kalea, Tolosaldea hirugarren kalea, Orio laugarren kalea. Azkeneko denbora, Kondarru, 9, 16, 22, 9, 16, 32, Ibaika, 9, 16, 08, 9, 16, 08, Itsasoko Ama, 9, 15, Laroge, 9, 15, 80, eta San Nicolás, 9, 09, Laroge Tamaika, 9, 09, 91. Agartzen zaizkit loreak gorri daigarri, beste bizitza batekoak dirudite. Gerturatzen naizenean simeldu eitzen dira, urruntzen naizenean loratzeko. Ematen du joan direla 10 urte, ematen du joan direla 9 hilabete, atzo izan zara ematen du. Ordare Promesa feminak, kanpenatoa lehen ziabogak, Ibaika 2, 28, 2, 28, Hernani 2, 26, 2, 26, Tolosaldea 2, 24, 2, 24, eta Orio 2, 23, 2, 23. Lore gorri, lore zuri, lore zure, esertuko lore, utzuko nenu fare, diarre gaur bare, lore guztiak nire baitan dara. Zaldiak ikusten ditu, nire baitan bazkatzen. ¡Ibaika!
Emakumezko gaztea, juvenil femenino. Kaiku lehenengo kalea, calle 1. Getaria, bigarren kalea, calle 2. Tolosaldea, hirugarren kalea, calle 3. Orio, laugarren kalea, calle 4. Esta tripulación. Hogei segunda. Otra neska, oso ondo. Ondo. Galdutako hondartza, galdutako zure bata, amen da. Galdutako zubisak irabazitzako eurisa, amen daz, zure ametz, izan alko zinguztizan. Galatxo izan egan aldi bat, Pragako iritsik etorritxako notizizak. Mire urtekun azkarna izan leike zure zana, baina ez da tortura Ixesta, nitzako, ixan bizingu zurrakin. Jaso bar, ixan egar malko bar. Irrati, batekan utxixeko. Promesa femina bukaerako denborak, Ibaika, lau, 54, 37, 4, 54, 37. Hernani, lau, 54, 4, 55, 50. Tolosaldea, lau, 52, 4, 52, 12. Eta Orio, lau, 57, 77. 4, 47, 77. Juvenil nesken kanpenatoko lehengo ziaboga Kaiku 2-16, 2-16, Getaria 2-19, 2-19, Tolosaldea 2-21, 2-21, eta Orio 2-21, 2-21. Venga, Ibai, Las alas ahí, venga.
Bigarren denbora Kaiku 4:49, 4:49. Getaria 4:53, 4:53. Tolosaldea 4:56, 4:56. Eta Orio 4:58, 4:58. Eskina ilunetan paradisu burdinetan entzun zen txatzi guztin gainetik isildu zinauetatik entzun zen Bixarko egunez argitzuko eta benga bat Txiniztutako eskon barri bat Niretzai pixanaiko leuken guztin Esperantzak inun ez dala Ixe ez dala Geixak itxitxak unentzun gorana Kanta itxil bana Hirugarren zelotako denborak 7:26, 7:26. Getaria 7:31, 7:31. Tolosaldea 7:15, 7:35. Eta Orio 7:19, 7:39. Kaiku Tolosaldea pesatzera. Kaiku Tolosaldea pesatzera.
Gaizko, goza Ibar Laboia. Zierbena, bigarren kalea. Getxo, Arraun, hirugarren kalea. Pasaido Nibane, Kostape, laugarren kalea. Le doy segundo. Juvenil neskan bukarako denbora Kaiku 9:58-69. 9:58-69. Getaria Amar 0:57. 10:07:58. Tolosaldea Amar 70. 10:70. Eta Orio Amar 11:15. 10:11:15. Absolutu nesken, lehengo ziabogak Ibaika 2:11. 2:11. Zierbena 2:11. 2:16. Getxo 2:19. 2:19. Eta Kostape 2:14. 2:14. ¡Pasajo! ¡Apa Baika! ¡Pasajo! Venga, está. ¡Pasajo! ¡Apa Baika! ¡Apa Neska! ¡Pasajo! ¡Apa Baika! ¿Dónde hay Baika? ¡Arranca! ¡Aupa Baika! ¡Aupa Neska! ¡Pasajo! ¡Esputu! Bigarren ziagotako denborak Ibaika 4:42. 4:42. Zierbena 4:51. 4:51. Getxo 4:53. 4:53. Eta Kostape 4:42. 4:42.
Bigarren zioetako denborak Ibaika zazpi amabost, 7:15. Zierbena zazpi hogeta zazpi, 7:27. Getxo zazpi hogeta bost, 7:25. Eta Kostape zazpi amabi, 7:12. Zierbena, bederatzi, berrogeita hamazazpi, berrogeita 9:57, 44. Getxo, bederatzi, berrogeita hamabi, berrogeita 9:52, 44. Eta Kostape, bederatzi, hogeita hamabost, 0:5, 9:35, 05.